Beasaingo udala osatzen dugun udal gobernuak Goiekiri proposatu zion horrelako diagnostiko bat egin zezan, ikusi zein zen enpresa edo ehun industrialaren egoera, horren ondorioz ekintza plan bat aurrera eramateko. Denon artean eraginkorragoak izatea ahalbidetzen du horrelako proiektu batek. Eginda azterketa sakon bat, ikusi da enpresek eta batipat enpresa txikiek olako baliabideik ez duten enpresek ze behar dituzten. Enpresan egoera jakinda, gerora behi da ze pauso eman zehatzago jakiteko helburukin, pixka bat ze bide hartu. Askok eramaten dugu ogibide oso bakartia, eta atzetik erakundek ikustea daudela zurekin preokupatzen edo babes txiki hori ematen, oso eskertzekoa da. Orduan ere kasu informazioak hortako balio izan diate. Pixka bat ezagutzeko, enpresa mundun egunerokotasunen erabiltzen dituten zenbait kontzeptu gertutik ezagutzeko. Zure ogibidea ez dien beste arloetan formatzeko aukera izatea oso erabilgarria iritze zait eta berazgarria. Industria potente bat, industria indartsu bat eduki, baina herrian ez baditugu ez merkataritza establezimenturik, ez ostalaritza edo ez bestelako zerbitzurik, azkenean herriak ez lukete bereien hortasuna edukiko. Baina bai iruditzen zait garrantzitsua eskualde mailan hasi, eskualdeko enpresak indartu eta geroa kanporatera balin bagea edo aterako gea, ez? Lokala edo bertakoa izatea azterketa hori eraginkorragoa egingo du proiektua bea. Eta azkenen oso ondo iruditzen zait proiektua.